Bueno, bideo honetan azalduko dugu zelan egin behar dugun konprobatzeko ea 3 puntu lerrokatuta dauden edo ez. Bueno, horretarako egingo duguna izango da hausnartu aber zer gertatzen den 3 puntu lerro berean daudenean. Bueno, lerro zuzen baten daudenean, ez? Bueno, da dakigu zuzen batek malda baldaukola, ez? Malda bakarra. Bai. Bueno, eta malda kalkulatzeko zuzen horretan dauden edozein 2 puntu hartzen baditugu kalkulatu aldugula, ez? Eta kalkulatzen da beti koordenatuen arteko kenketa eginez. Iren kenketak zati xaren kenketak. Hau da. Daukagu iren kenketa eta xaren kenketa, bale? Holan geratzen dago. Ingo genuke malda izango dela, i azpi 3 ken i azpi 2 zati x azpi 3 ken x azpi 2. Hori hartzen badugu b eta c malda kalkulatzeko. Malda kalkulatzeko hartzen baditugu a eta b, geratzen dana, ze izango da? Malda izango da i azpi 2 ken i azpi 1 zati x azpi 2 ken x azpi 1. Hau gertatzen bada, horrek esan nahi dau, 3 puntuak zuzen berean daudela. Malda bardina atara dugu. Bueno, formulak, nire ustez formulak ez dituz ikasi behar. Bakarrik, dakigunez kalkulatzen 2 puntutik pasatzen den zuzenaren malda koordenatuen kenketen bitartez, nik hori egingo neban. Imagina, b dala 1,3, c dala 2,5, eta a dala -1,2. Lerro berean dauz? Egingo genuke. A eta berekin malda. B eta zerekin malda, edo A eta zerekin malda, hau da, bikoteka, A eta B erabiliz, aldugu ipini MAB nahi baduzue, zein izango zen? 3 ken 2, zati, 1 ken -1, 1 ken -1. Hau da, 1 ken -1 da 2, 1 biren. Eta malda BC, adibidez, izango da 5 ken 3 goian, zati 2 ken 1 behian. Hau da, 2 baten. Malda ez denez bardina, 3 puntu hauek ez daude lerrokatuta. Maldak bardinak izango baziren, 3 puntu horiek lerrokatuta egongo ziren. Ulertu duzu, ez?